Kaixo, hau ni naiz, Arkakuso, eta betxera bil topera gimnasioan, azken aldian bezala. Baina astelehen hau egun oso desberdina izan zen. Kaixo ekipo, bueno, ikusten duzen bezala, eskolan gaude, eta ez gaude argirik gabe dela nada. Lanean ordenagailurik gabe. Ordenagailurik gabe, oso ikusten duzu hor, dagoela la de emergentzia. What? Joan da elektrizitaterik ez dago, antza denez ere telefono sarea ere erorita. ¿Qué está pasando? Azeiten dugu. Hori da. Eta gu hemen. Hemen, transversalki lan egiten, zeharka lan egiten. Bai. Eta hau ere nola da? Rekopilatzen, ze hau, zer gertatzen baldin bada, dokumentu ikusentzunezko dokumentu oso interesgarria da, nola bizi izan genuen lehenengo zati hori. Eta egia da, nik usten nuen horrelako zer pasarituko balitz, que se volvería loco, ze, claro, semaforoak ere. Claro. Eta adibidez, ez dute inbeste polizia entzun. Tururururu. Ja, Edo, harritzekoa. ez de askotan pasatzen direla hemendikan. Pues nada, hala. Momentuz, dira, kasi ordu batak. Hombre! Edo hori. En momento crítico, camino. Gaude, Maider eta biok, osea, mili esker Maider, kotxean urbiltzagatik amaren etxera, eta bestela ezin nintzen sartu. Eta hori, badaukagu Radio Nacional de España jarria delako funtzionatzen, bueno, topatu dugun bakarra. Eta hori, banoa orain etxera, ea sartzerik dudan, nola dagoen etxea. Eta ber, ze badirudi Gipuzkoan ja berreskuratu dutela elektrizitatea eta telefono seinalea, nola baita esatearren, eta bere hemen Nafarroan, joango gara informatzen. Bueno, amaren etxera etorri naiz. Zen nire etxera sartzeko, ez dut giltzik, beste aldekoak. Orduan, kexo. Goizean gimnasioan egon naiz. Eta orain, maspata. Bueno, ekipo, leku hau ezagutzen duzuen, nire sukaldea da, lortu dut azkenean bizilagunarekin, bueno, justo lineak jarri dira, argia ez, amarekin deitu dut, amak deitu dio bere betiko bizilagunari, eta utzi ate pasatzen bere balkoitik. Guk normalean ascensorean igotzen gara, eta ate horretara. Eta hori banago, oza, zaurpegia, ze aventura, ze pasako den. Esaten dutenaren arabera egon dira. Claro, batean komunikatzeko modurik gabe, bakarrik irratia, que por cierto, topatu beharko nuke irrati bat, eta pilak jarri, bestela egin behar dut erosketa zerrenda bat. Ze badakit hau dela oso de, izua, karrapatuta. Baina hori, orduan, irrati bat bai, ze horrela enteratzen zarea zer pasatzen ari den munduan. Eta gero beste gauza ezberdinak egia da nik etxean badudala, adibidez badut kargadore solarra, orduan ni tan mal, de hecho, nago 100%ko portzentaiarekin, baina bueno, horixe. Jarriko naiz, lasaituko naiz, jango dut zerbait, ze gaur oso gaizki jan dut. Gozaldu apenas kontraluz. Apenas, eta hori, eta lasai jarriko naiz. Egingo dut zerrenda bat, hola, modu hipotetikoan. Zer egon beharko luke nire superbientzia kitean. Eta hori, jarraituko dut grabatzen, oia, azkenan aitzaki izango da. Arkakuso youtubera bueltatzeko, baina horretarako beharko dut interneterako konexioa. Hori, sin más. Bateria daukan honetan ja argia heldu da, ja jarri argia, energia elektrizitatea, wifia ere, obviamente, eta banoa, ze daukat kristongoak jakiteko ze demontre pasatu den. Porque, obviamente, kazetaria naiz. Eta orduan jarriko naiz nik uste dut. Egin behar dut zerrenda bat, nahi ditut gauza pilo bat egin, gailuak kargatzen eta bar.
Así que... ¿Qué follón? Orain, pues, egingo dut errepasito bat. Zer izan da hau oso gaizki pasatu. Oso gaizki ez, baina badakizu sentsazioa tripan. Bueno, hau nire teoria da, eta da nolabait izan dela como... ez dela ausazkoa izan. Eta izan da, ja, eta ez dut esaten en plan energiak ez. Nik uste dut hau norbaitek planteatutako gauza bat dela, ez dela atake bat izan. Baizik eta honekin justifikatu nahiko dizkigute ja sartzen ari eguten militarismo kontu guzti hori. Ez ninduke harrituko zeia beste Europako herrialdeetan hasiak dira horretaz hitz egiten eta hemen geroz eta gehiago entzuten da, hemen ez, Espainiar estatuan. Eta da, hemen Euskal Herrian hainbat eragile sindikatuk eta alderdi politikoren bat ere agertu dela soldaduzka egitearen eta militarismoaren kontra ez, bere garaian hemen Espainiar estatua OTANen sartu edo ez bozkatu zenean erreferendum horretan, EA eta Nafarroan ez argita garbi atera zen, ez zen kasurik egin, eta OTANen gaude. Dena delakoa, hori, iruditzen zaitela modu batean esateko de beldurra sartzeko, jendea, eta ni neu ere naiz pixkat katastrofista. Eta, nire burua doa oso abiadura hundian, eta abiadura horretako eraginetako bat da aurreratzea asko gerta daitekeena. Egia adibina? Pues ez. Oraindik ez dut botere hori, ezakit botere hori izan nahiko nukeen edo ez. Eta hori, orduan, uste dut, jarriko doala telebista, lehenago begiratuko dut pixka bat egunkaria, notiziaz naiz, agian El País eta horrelakoak. Eta gero bazkaldu bitartean jarriko dut telebista. Eta gero, esan dudan bezala baditut kriston burua gauzapilo bat, ordan egingo dut zerrenda bat zer egin nahi dudan. Ze kontu honekin, ni esango dizuet, ni akojonatu naiz. Eta onartzea, akojonatu ez, beldurra eta ez kontrolatzagatik. Ez dindudalako kontrolatu, eta orduan izan da oso interesgarria, eta gonbiatzen zaituztet, ez baduzu ez zue horren inguruan hausnartu, horretaz hausnartzera, eta da, ze izan den nola jokatu duzuen gertatu denean, eta gertatu den ordu horretan. Hemen Nafarroan behintzat, orain, ia 2 ordu, 3 ordu luzez egon gara. Energiarik gabe, sare telefonikorik gabe eta beraz internetik gabe. Orduan oso interesgarria da. Ni horrekin geratzen ez, baina egia da, ni nahiko pertsona beldurtea naiz dela. Eta ez kontrolatzak ere are gehiago urduritzen dau. Orduan, neure burua nola kudeatu horrelako egoera bat gertatzen bada, que por cierto ni sentitu naiz una inútil, no una inútil nola kudeatu dudan, ze uste dut kudeatu dudala oso ongi, eta ere hemendikan eskerrak eman Maiderri, porque es la mejor. Eta lagundu nahu barainera nio, ze bestela joan barko nintzatik, egia da, bilabesak oso ongi joaten zirela, ari zirela gruak, horlako grua bereziak eramaten gasolinaz betetzeko edo elektrizitatea. Egunon, sobrebitu dugu, eta ia dena, normal, hemen txenago gozaria egiten, gozaltzen zerbait, oraindik adrenalina daukat oso altu, lavadora jartzen. Ze, claro, atzo jarri behar nuen lavadora, pero nada, zinezan nuen. Eta hori, atzo ja nire burua
askotan esatizudan bezala oso azkar doa eta kontrolatu ahal izateko eta kontrol horrek ematen dian lasaitasunarekin, pues hasi nintzen ikusten etxean zer daukadan del kit de supervivencia. En fin, berresten naiz, uste dut hau Europar Batasun mailan egindako zerbait esperimentala izan dela, ikusteko nola erantzuten duen herrialde batek, non dauzkan falloak, bi herrialdek administratiboki gaur egun Iberiar penintsularen barruan, hiru ze Andorra ere eta Frantziaren parte bat, ulertu diazue. Eta barruan ere naziorik gabeko estatuak. Estaturik gabeko nazioak? Ez egin pentsatzea, goizeko 8 eta 4 dira, horren labadora atera beharko dut. Total, hori, ulertu diazuela. Berresten naiz, ezagit, nire senak esaten dit hori, izan dela entrenamendu moduko bat, ez dute onartuko, hartuko dute aitzaki zehatz bat, baina ez dute onartuko, eta hori, hau ere izan daiteke neure buruak ere kontrolatzeko, baina ezakit, iruditzen zait, Iberiar penintsula mailan superbibentziako kitarena ez dela asko, egin dira meme pilo bat horren inguruan, ez da kontuan hartu, eta nik uste dut ere gero gastu militarra bai Espainiar estatuari zein Portugali direla ere, así vamos a decirlo, Europa mailan hartuak izan dira como la mierdilla, el último mono, pizkaterea kojonatzeko, ez? Gero mai gaineratzeko ere modu normalean militartasunaren gaia eta soldaduzkaren gaia, joan barbalen bagara guda batera nolabait justifikatzeko, ez? Edo behintzat mai gainean jartzeko aukera hori eta eztabaida hori. Ezagit, horiek dira nire susmoak, eta justifikatzeko egiten ari diren inbertsio guzti hori arlo militarrean. Orduan, laburbilduz, nik uste dut dela zerbait planifikatuta, ez dutela onartuko, eta helburuetako bat da jendartearengan beldurra sartzea eta beldurra sortu dute. Egia da, nik espero nuena baino hobe erantzun duela jendeak, egia esan. Kotxez mugitu nintzen atzo, semafororik gabe, eta esan behar dut, bazuden pertsonaren bat, pixkat shellfish, hau da berekoia, baina orokorrean nahiko ongi. Eta asko gustatu zait, adibidez atzo barakin joan nintzenean, zaudela plazan, edo nire amaren blokean, 15 pixuko blokeak dira. Elkar animatzen, elkar laguntzen, gero nire etxera etorrita ere, nire bizilagun gehi asko adineko jendea da, eta galdetzen, zer modu zeuden, eta bar. Así que alde horretatik ongi.